Trafiko transferentziari buruz, oso pozik agertzen gara zen, gogoratu behar 2001-etik ez dela transferentziarik gauzatu Nafarroako gobernua eta Espainiako gobernu baten artean. Eta nik uste hor, nunbait gauzak aldatzeko prest daudela agerian geratu direla. Zein hortik aurrera egutegia, hortan ere akordioaren bila edo akordioaren inguruan gauza garrantzitsuak lortutakoak, eta da datorren abendua baino lehen transferentzi juntak batzordea gobernu espainolak izendatu behar dituen izenak emango dituela, hortik aurrera eta abenduaren amaieraren artean eta 2019ko lehenengo asteen artean hor lehenengo bilera izanen dela, bitartean eta bien bitartean izanen da nola ez teknikoen lana, eta hortan jarraitzen dute eta diar dute orain dela denbora asko, eta hortik aurrera espero lehen gauzatzea. Noski, izan behar du gauzatze hori legealdi honetan, eta foru legealdia zari naiz noski gauzatu behar da. Eta azkenik, Moncloan lehenengo bizita hau egia da, eta Nafarroako presidentena izenez gaur Moncloara egindako lehenengo bizita ofizialen horrek ez du esan nahi, eta argi eta garbi utzi nahi dut, Rajoy presidentearekin inoiz ez dudan hitzegin. Hitzegin egin dugu, izan behar duenean, baino esan bezala, halako bilerak ere dira garrantzitsuak, eta zergaitik, borobilduz egonkortasuna politikoa ematen diotelako lan politikoari. Eta nik uste horrek oso gauza positiboak ematen diola azkenian gure lana denari, eta zein da gure lana, azkenian ongizate orokorraren gestioa egitea.